Lehenik eta behin jardunaldiaren helburuak zeintzuk diren azalduko dituzu edo... Hau jardunaldi bat izan da, ez da ikastaro arrunta izan. Eta antolatu dugu ekimenek eta hiru unibertsitateak, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragoi Unibertsitatea eta Deustuko Unibertsitatearen artean. Helburua da, elkarlana garatzea, batez ere ikusita euskal hedabideek eta batez ere herri ekimeneko hedabideek dituzten batetik onartu askotan pentsatzen duguna, baina dimentsio handiagoa dute, baina bestalde baita ere gaur egun krisi garai honetan eta arazoak ere bai jakiteko beraien jardunaren norainokoak eta baita ere etorkizuneko perspektibak eta alde horretatik uste dugu elkartzea, ikerkuntza eta jarduna onuragarria dela biontzat eta bestalde horretan batzea hiru unibertsitateak ere beste dimentsio bat ematen diola. Eta orduan jardunaldiaren goizean jardun dugu batez ere ikusten ikerkuntza zertan ari garen unibertsitateetan gauden ikaslariak momentuetan ikerketa talde ezberdinak, ze lerro landu ditugun, ikasten dugun batzu bestetatik, ze arlo jorratzen ditugun, eta guzti hori ez da. Eta orain egitasmo berri bat planteatuko duzu, zer da gutxi gora bera? Arratsalderako orain pixka bat landuko dugu aurten eta datorren urtean behategia elkarrekin antolatu nahi dugun egitura horretan gutxi gora bera 6 ildo, 6 ildo lehenetsiko ditugun. Hau da, bukatu gabe ikerketa ikerketa talde bakoitzak, unibertsitate bakoitzak bere lanarekin jarraituko du, baina aldala pixka bat lerro batzuen inguruan bildu energiak, bildu perspektibak, eta baita ere gaur ikasitako zea honetatik etorkizunean ere gehiago konpartitu gure artean. Eskerrik asko.